Arratsaldeon Bizkaia pilotalekuan Bizkaiko Openeko final aurrekoak jokatuko dituzte Palaz, Gaubekak eta Mendizabal lehendabizi Nekol eta Gordonen aurka, eta hauen ondoren Darden eta Ibargarai, Fusto eta Arroitaren aurka. 6 bikotek hartu dute parte lehendabiziko fase honetan, bi kanpoan gelditu dira eta 4 onenen artean jokatuko dituzte datorren asteburuan jokatuko den finalerako txartelak. Lehendabiziko neurketa honetan parte hartuko duten pilotari hauek beraiek, duela hilabete eskas jokatu zuten elkarren kontra, orduan Gaubekak eta Mendizabalek irabazi zuten, armintzarrak dira biak, baina gaur beste itxura bat ardezake partidak, orduan 3 eta huts nagusitu baitziren, baina emaitza ura ez da oso normala. Protagonista guztiak ondo berotuta, partida berehala hasiko da, hasi da. Mikel Ayerbe, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. 3 eta huts irabazi zuten partida ura armintzarrek, baina gaur ez dut uste setik egin gabe bukatuko dutenik Nekolek eta Gordonek. Bai, nik alaxi uste diat, partidu parekatzu uste diat egon gaian ikan, Nekol da Gordo nik uste diat saiatuko jala horre Estebanei nolala kentzen jokua, eta bai, hasiera baten nik uste diat bikote urdina gaur gerra gehiago emateko etorriko ala. Ekain Mendizabal, Goitibera ondo sartu du pala Nekolek, Gordon, atzean Ikerrek nagusitu beharko duke. Bai, ala, hasiera baten hor Ikerrek aldia eta bertzio ekainek txapelketa ona indik, baina bueno, baki afizionatu mailatik honea koska ondiza marraziok, eta bueno, bikote urdinak behan bila jongo jala. Irekiak, Openak horixe esan nahi du, txapelketa honetan profesionalek soilik ez dutela parte hartzen. 3 aurpegi berri ikusi ditugu, bata Ekain Mendizabal bera, bestea Igor Arroita, hurrengo partidan ikusiko duguna, eta baita Justin Darden frantziarra ere, nahaztuta jokatzen ari dira lehiaketa honetan, profesionalak eta amaterrak, eta oraingoz 3 lortu dute final aurrekoetan sartzea. Ikusiko dugu, bakarren bat, finalean ikusten dugun datorren larun batean. Nekol, ondo Ekain. Ekainen armarik nagusiena agian eskubia da, Mikel. Bai, du gabe, eskubi oso politadik, sakatu oso ondo itendik. Jor eskerreko zulo hori tapatu bergoi nolala, baina bueno, Estebanek zautzen dik Ekain herri berdineko baituk, eta Estebane horta junberdek du gabe, hor RBS edo eskerrez hor paeta pixka kubritu bergoi, normalia baino geixio. Ederra izan da, aurrean dan Nekolek egindako tantoa, eskubian pelota utzizkero, zer nahi egiteko gaitasuna badu, Akizen Jaio eta San Jorge de Marenen bizideen pilotariak. 2 eta huts, sake arroa eta luzea Gordonena. Gaubeka, bipareta goxo-goxo, baina ez du nahi zuen efektu hartu. Eraman, pelota zaila zen. Bai, hanketan ondo genduik. Ezin, Gaubekak 3 eta huts. Lehentxeago ikusi duzue, ezkerrez jo beharrean bi eskuekin heldu dio lapalari Mendizabalek. Hori askotan egiten du Gaubekak berak ere. Eta alde horretetik esan liteke agian oreka pixka bat falta zirela bikote honi, agian bietako batek ezkerro hobea izatea. Bai, bueno, Estebanek ondo molatzen dugu, eskerrez defensa lanetan. Bai, suertez, ez da galdatzen. Bai, Estebanek defensa oso nadik, baina, garo, azkenian, gero esan behar urdinak zulo Ikerre dikela eskerrola onza marra, baina aurrela jak Nekolek hor zulo latza dik. Orduan nik uste dut zeinek pixkat horre buruakin jokatu eta aurkari jai zulua bilatu horren gaurko gazua. Aukera zegagenean mina hundit jeiteko aukera zegatek elkarri. Nekol, ondo eraman du botela estear Mendizabalek, Nekol berriz erasoan. Ondo Nekol.
Oidek. Bost eta huts. Ba, nik ustean Nekole gaur txikitzea junberrian, pixkat besua kakotu eta pixkat paetaldea bota berdula pelota. Aitaren batean, bost tanto egin dituzte Nekolek eta Gordonek. Jokoan datorren larun baterako, finalerako txartela. Gaubeka, lehen da biziko tanto egin nahi dute Armintzarrek. Gora. Ondo enpalatutakoa izan da, baina altura larregi eman, eta goiko koltsoira lehen da biziko tantoa gorrientzat. Esteban Gaubekak aurreko asteburuan atseden hartu zuen, sailkatuta zeuden eta arazo fisikoren bat zeukan. Bai, eskumuturak inteniz txiki bat omentzegak eta guaine hor ikuste ziotor espadara puakala. Ondo Nekol. Aurre gelditu da, suertez egindakoa. 6 eta bat, bi badituzte gisa berean egindakoak. Baina aurreko pelotaka da Nekolena orgoiti jotako hori merito handikoa da. Ez dira errezak pelota horiek. Kendu dio sakea Gaubekari, Gordonek, Nekol, hortxe du Danek, zuzen jo. Mendizabal. Esteban. Erregoi. Ondo. Iker. Ekain. Bote egin arazi. Hortxe du Ekainek. Gaubeka. Nekol. Altura pitkin bat falta izan zaio, baina tanto ona jokatu du Mendizabal. Bai. Para pelotaka da ona joixik eta hori berdik Ekaine pixkate konfiantza hartu eta partiduan sartu. Hiru eskuinka da joditu, aurreko biak oso onak, hau ere etzen txarra, intentziozko baitu, ezker arma, baina zentimetro pare bat gorago behartzuen. Nekol ere oso serio. Gordon, ederki. Ondo. Gutzatu duen, ederki utzi dio Ekainek. Gora. Zailagoa zen aurrekoa. 8 eta bat. Tantorik egin gabe daude Armintzarrak, aurkarien huts bat. Igoarazi dute markagailura. Baina aldan gora jarri zaio oso. Lehen da biziko jokoa. Ipareta, ona Esteban. Goxo, indar gutxirekin, baina norabide egokia aurkituta. Eskumuturakin horrik uste jate movimentu egiten nahi dek eta gestu egiten nahi dek egit ondo daka, no ez? Pelotaka da jota geho, horri biltzen dek aurre atatzea. Epale. Goiko txapara, Mendizabalek sakea. 9 eta 2. Iker Gordon, lehen da biziko joko honetarako, azken tantoaren bila. Garra, Iker. Ez da iritsiko, 10 eta 2, 101 pilotaka da, nahikoa izan dira, lehen da biziko set hau, euren alde jartzeko 8 minutu terdi, eta partida osoan egin ez zutena euren arteko aurreko partidan, gaur lehen da biziko jokoan lortu dute. Armatu diago, Mikel, gaur zaila izango zela setik egin gabe partida bukatzea eta begira, zein erraz irabazi duten lehen da bizikoa. Bai. Esteban Aldagel eta sartu betetzegiat oso txura hona ikuste zioten.
Aurreko asteburuan jokatu gabe gelditu ziren, hor ikusten ari zareten hauek Peruko Federazioko ordezkariak dira. Garaterekin berriketan ari dira. Garatek txapelketa honetan parte hartu du, baina ezin izan du aurrera egin. Ibai Perezekin jokatuta eta kanpoan geldituten beste bikotea Landeta eta Urrutiak osatutakoa. Joko desente egin zituzten Garatek eta Ibai Perezek 9, baina galdutakoak ere asko izan dituzte 11 eta horrek utzi ditu kanpoan. 4-3 pilotari kantxa dira, baina Esteban Gaubeka barrura sartu da. Joan den asteburuan bera beste batek ordezkatu behar izan zuen Ibargurenek, eta galdu egin zuten Darden eta Ibar Garairen aurka. Bai, azkenean gehor suplentia sartu dituk azkenengo jardunaldi pare batian, da, bueno, azkenean horrek, bueno, txabaketa pixkat, baina, bueno, kirola aladek, eta, bueno, lezilloak egoten dituk, eta suplentia sartzen dituk, eta, bueno, hori azkenean jokuan barruan zioken gauza badek, eta, bueno, hor batzui suerte txarra tokauko ez dakon, beste batzui suerte ona. Esteban Gaubeka ondo ezagutzen dugu, arazo fisikoekin sarritan jokatuko zuen, baina oso lehiakorra da. Eta ez du partida galdutat emango ez da gutxiagorik ere. 0-tik abiatuko dira bigarren joko honetan, eta saiatuko dira Armintzarrak beste itxura bat ematen. Ekain Mendizabal. Ba, bixe, Ekainek gora etorri berdik, animatu, eta horren gozeteko bintzat emaitza ikasuik ezin, galduik, eta punto, bigarren gozeta hasi berdik, eta utzerik hasi gitu bilak, eta animatu, eta pixkat partiduan sartu. Horren gozeta ere hotza izan dek, eta azteko este bate ona izan, behantzako. Sak ez egin du lehen da biziko tantoa. Ona hori bai. Gaubeka gaizki jodu. Eta ezker hormatik gora. Ies egin dio pilotak Bana. Iker Gordon. Mendizabal, bote laster gaizki sartu da oso. Behan du oso. Pare bat pauso behar zituen aurrera egin. Lehen da biziko setean adina tanto egin dituzte. Bigarrenaren astapenean. Mendizabal. Gainean, eta pote txiki egin dio gero Estebani. Bai, hirugarren abaile, hor. Esteban behar burumakor ikuste diat, alezillo bat ikandan, edo ez, ikusten betiko goze horrekin. Gordonen sakea. Erantzun dut, Mendizabalek. Gaizki jodu orain Nekolek. Nekol ikusten dut bigarren set honetan lasai edo lasaiegi. Bai, partida garrixua eukitzele, ikusten dek Esteban larri dola eskumutura esiakala, Ekain partidote kanpo, baina neikuek ipizka partidotik jutiak azkenian partido kortit dituk. Nekol. Mendizabal. Eraman Gordonek. Bien tartean jarritako pelota. Ondo, Iker, egon erresa. Aurreo. Bote kaskarra egin dio, iritsi da. Esteban.
Gordon. Beti gora Estebanek. Earki. Neiko Indigor. Erasoko pilota orain, Mendizabalek, ederki. Ondo. Gau eta bi. Bai, ondo torko sakolako pelota kadar bat. Moral hartzeko. Bai, Esteban ikusten nahi gaituke asko uste nahi dekela hor eskubiko pelota horiek. Baina, bueno, ala, joatu berkoik. Eta ekaina iri ondo torko sako pelota horiek hartzia eta konfiantza hartzeko. Gordon. Estebanek ezker horma ikutu arazi. Atzera Nekolek. Ondo. Ondo Nekol. Ezkerrez Estebanek, kanpora alde egin dio. Ekainek eskatu bertziok hori, hori eskubira, eskure etorko ez zakon. Bitxar hor ekaine kuadro erdi bat aurrexio joatu erdik. Pelota horiek eskatzeko aurrela jai. Hiru eta lau. Iker Gordonen sakea ikusiko dugu. Estebanek ez du sartu nahi izan. Nekol. Ies egin dio Mendizabali. Hirugarren berdinketa. Bana, bina eta launa egin dute. Gordonen sakea. Gaubeka. Ondo sartu du ezkerra Nikolek, baina gehiagi zabaldu. Eta tantoa aurkarientzat. 5 eta 4. Ekain Mendizabal. Erdiak egin dituzte bigarren joko honetan. Beste erdia falta. Eskura eman dio sakea Nekoli. Eta gero oso behartuta gelditu da Esteban Gaubeka Bosna. Sakearekin pixka bat bihurritu beharko du. Bai, bintzat Nikole eskubila gendu. Bai. Gordon. Atzera Gaubekak, Gordon. Atzera Nekolek. Mendizabal. Gehiagin jetxi du pilota Gordonek, 6 eta 5. Ez da oso txukunaz eta... Ez. Urdina ikuste du aukera arras eta ja da behaiek aditu gutze egiten. Mendizabalen sakea. Orain kendu dio Nekoli. Gordon. Nekol. Hortik oso ondo ematen dio. Bai, hor goitik ondo moldatzen de. Gaina aztin ditezio pelota. Borrokan Gaubeka baina soinu bat. Minez iok. Soinua oso azpimarragarria izan da. Pelota jo duenean. Bai, gaina azpitik hor pelota pixu gehiago eukitzeik. Eta horre ematen dimin gehiago. Goitikan pelota gezti pixatzen. Hortan desgraziz esperientzi pixagazek, hau. Eta horrezku azpiko pelota gaizki eman da horre ematen bina. Txarna bildurra dek, hor ja bildurra gagenian, golpiare bildurrez jotze jok, eta geota min gehiago hartze gainea. Sakea Gordonek, Mendizabal. Aire, hor. Nekol. Gordon. Hortxe du Danek. Ez duera bat aprobetxatu. Atzera doa bihurri. Tokia bazuen, besoa luzatzeko, baina
Hori egin zaio, 7 eta 6, urdinak aurretik orain. Egoen erresa hori atzak etortzen da, egoen pelota erresa. Zazpi eta 6, garrantzi handia du Armintzarrentzat, Setonek, bita huts galtzen esizkero. Hauden egoeran egonda ez da erresa izango. Burruka askorik egitea, baina bana berdin duzkera Oskalo. Ekain. Ondo jarriteko pelota, botea egin araziz. Ederki erantzun dio Nekolek ordea. Ondo jotako azitxo, baina bestiak asmatu indigor botzela zerrian. Hiru tanto jarraian egin dituzte Nekolek eta Gordonek, 8 eta 6. Hogei minutu oraintxe bete dira lehendabiziko final aurrekoa jokatzen hasi direnetik. Gordonen sakea eskatu Mendizabalek. Esteban, ondo. Errebotea ikutu baino lehen sartu da Gordon eta... Bai, tokita, hor ikustenek Estebanek ezin dula. Laura etorriera zindik ekain, da azkenian bilak lekuzkampoa ditu jogatzen. Eta eskuinka da joduen orain Iker Gordonek. Bai. Bederatzi eta 6 oso ondo bideratuta daukate. Bigarren zeta eta Nekoli bukatu egin behar dutela esan dio oraintxe bertan. Dan Nekolek. Bailen egin behar dela 10. alegia. Sopeloztarraren sakea. Mendizabal. Nekol. Ies egindakoa. 10 eta 6. Lau pelota ies egindako. Tanto bihurtu dituzte suerteare euren alde dago gaur. Burumakur ikusten ari gara, Esteban Gaubeka. Minez. Itzekiat, nik hau jolazteko redon, Beha saiatuko guan, baina ikusten dek ezin dikela mutilak. Baina partida ziren ikusi du, esan diu, triste eta Burumakur, da nik uste beak hor bazitxekian bere eskumuturan egoera, da final horreko badek eta entrenamentua ere ino mendik azte honetan da ondo. Baina, txekiat. Ikusten debintzat bere mailatik oso baju gola. Zierbenan jokatu zuten, Gaubekak eta Mendizabalek lehendabiziko partida eta galdu egin zuten Fusto eta Arroitaren kontra 3 eta 1, baina gero bigarrena 2 eta 3 galdu arren neurri hartu zioten lehiaketari eta garaipen gehiago lortu dituzte galdutako partidak baino. 10 joko irabazi dituzte eta 9 galdu. Nekolek eta Gordonek ere garaipen bat gehiago galdutako jokoak baino. Zenbakietan nahikoa berdinduta iritsi dira, baina lehen esan dizuegu bikote hauen arteko aurrekari bakarra maiatzaren 17koa dela eta orduan 3 eta huts nagusitu zirela Esteban eta Ekain, baina gaur lehendabiziko 2 setak kontrarioek irabazi dituzte. 3. orain txabian Ekain Mendizabalen sakearekin, sake ona gainera. Toki gutxi zuen Gordonek eta goiko koltsoira errestoa, 1 eta huts. Mendizabalen sakea. Estebanek ezin izan du barruan sartu, bana. Sake orain Iker Gordoni dagokio. Esteban
Mendizabal. Ondo sartu du pala Nekolek. Ezker horma ikutu eta alde egin dio. Ba, ekaini behantzako ere pena dek, gaina makina urtean goguan, desiratzen Estebanekin bikoteiteko, eta justu iritsi dek, ez da, garaia eta ilusio hondileak goguan. Eta, ba, bueno, ez di suerte auki beak. Ba, bueno, Estebanek 10.000 txapelketa joatu isik, eta txapelak eta da, nada, bueno, behantzako beak eukiko zian ilusio ekainekin joatzeko, baina momentu hortan ekain nik uste datea ilusioz gainezka hongo guan, da bueno, kirola hola dek, eta batzutan holako zurte txarra eukitzen dek. Bueno, oraindik ez ditzagun lurperatu, 3-1 aurretik dira 3. setean. Zaila dirudi, 3 set irabazi ahal izatea. Gaubeka dagoen egoeran egonda. Baina handiagoak ere ikusi ditugu. Eta borrokan segi beharko dute. Armintzarrek. Sake ona, ondo abia sakatzen. Iritsi Esteban eta tanto izango dau. Ez, eraman. Oso zaila errebote hori, Bede burua lurrera botata. Nekol. Eharra bide. Beste aukera bat, hor aurrean. Errazena, utxe egin du, 4-1. Bai, Montel togita botaik, Lurrea, ella lurre botazio. Hor lauaren kuadrotik handa oitiare pekatu da depa, Gauza, txapa ingurua, txapa jotzia, baina hor hain aspira botatziare. Nekol. Hoi bai. 2-4. Bai, mutilei oso aldakorra de, gauza oso nahi desi, baina gero beste gauza batzu pixka eta utze egitea hundik egitexik. Eta ezkerrez 3. aldiz jodu pilota Mendizabal eta uste dut 3etan tanto egin dietela. Aldela Eskubia sartzen du, Eskubi bikaina daka. Eta aldik eta utxien erabiltzen du ezkerra. Nekol. Sartu egin da azkenean Esteban eta jokoz kanpo harrapatu Nekol. Bai. Eskatu dio baina. Bai, atzela jan pelota guan, Aurreko bate hor zazpitik sartuek, hor salto egiten da. Gehitxo irutzea nahi. Askotan Nekole utze egite hori bazekak, bizka kasoiti atzela jai asko kostatzezako. Asko. Pelota ozen eskatu dio Gordonek, baina ere ez dio jaramonik egin. Iker. Garra erantzuna, Efektuarekin gogora egin du pilotak. Bera ingoldik, ez. 3-5. Altura handia zeraman eta ez dira bate samurrak izaten pilota biek. Hiru eta bost. Gordonek aterako du. Etxi Estebanek. Nekol, bizi-bizi. Egarra. Eraman du ezkerrez, nola edo ala errebotea. Atzera Nekolek. Ondo. Bai. Estebanek goitik ondo bildu du. Hortxe du erasoan astekoa. Baztertu eginda, oker zutorkion pilota. Bote egiten badu, kanto izango da. 6-3. Lanak eman die tantoa Armintzarrei, 6-3. Bana egin dute, geroztik aurretik Esteban eta Ekain. Zetan eta oso ondaria sakatzen. Bai. Bai, ondo garez. Bai, uste gore txarra guan, Gaizto jarritako pilota Nekolek.
Laugarren tantoa urdinentzat. Mendizabal, ederki jarritakoa. Gaubeka, tokia badu. Gordonek. Ekain. Egarra, motel. Bartzaio hortik, Bai. Eman dion bezala. Indar asko dik horrik erreko. Oso errebote zaila ere mandu berriro. Baina eman da gurutzatu indik, Sorte pixka batez egindakoa izan da. 7 eta 4. Bai, baina, bueno. Hortxe zebestik, zeta irabazteko, behintzat. Hau izan da, pelotakada bikaina askoa. Bai, dotoria. Eta nola eraman duen, Pelota kanpo galdera zetorrela. Batzeko beira jo eta gero, ez dira bate erraxak izaten. Gaubekak aurrean utzi. Nekol. Ondo ekain. Beste bat. Errebotera. Gaubekak ezkerrez. Zuzen joan da hormaren inguruan, hori ez. Altura handi hartu dio, 5 eta 7. Armintzarrak lanean, 2 eta 1 markailua estutu eta itxaropenak piztuerazteko. Eta Nekol eta Gordon berriz, lehen bailen partida bukatu nahian. Gordonen sakea. Mendizabal. Gaubeka. Gordon. Erra, bai, ondo eskatu zio baina eta horrezik asmau, eskura mantzio. Kanpora. 8 eta 5. Eta ekain Mendizabal oso ondo, set honetan. Bai. Bai, seguru izirtzio, horrengo setian nola ibilieken, da guain asko sartu da pelota buena iten, da geho, bai, sakatzeko garaian asko kentzen aidek, Nekolei. Oine bai. Ordu Estebanek. Luze. Eutxi Gordonek. Ekain. Arki, oie. Beste bat jotzeko aukera. Ondo ziok. Ederki, Nekol. Bertan utzin da izan du. Bai, eskerrez deja daitea, junde. Hori da dejadarik onena, ondo Mendizabal. Berriz ere bai? Bai, guain bipa, ez egiat. Iritsi da Dan. Eta baztertuta lortu du, 6. Ez egiat. Nekolek arraro xamar jobatuik. Hor geho eskura aukidik txikitzeko pelota, bipa eta goxo botatzeko intentzitua. Ez egian, ingatzela izan da ez dian graziasko ikingo hintzat. Gaina atzetik junda, eta 3. gozeta bendik itxigabe, eta ez ditukela egoera xamurrak. Gordonen sakea. Gaubeka. Ara ze pelota utzi dion. Bai. Mendizabal. Onda, danon jarri gaine. Josuz. Haze tantoa. Bai. Aurreko pelotare oso txarra, zeba Nekolek azkeneko momentu autziziok, eta guain gontan lurrea botatzen. Iman da gaina paetea sartudik. Bikain. Oso pelota zaila hori, eta... Bai, gaur zabaletik bospasi pelota oso ona joizik, Arroa. Aurrean geldituko zaio Nekoli. Ekain. Ezkerrez. Ezkerreko pelotak ondo eraman ditu. Bai. Ondo, ere. Nekol. Iritsiko alda, bai. Azkarra dekau, Oso azkarra. Gora indio pilotak. Gordon.
Ondo gain. Beste bat jotzeko aukera Ikerrek, Zabalera. Ederki jarritekoa. Ondo Nekol bere ere. Usteko hori diteguan hoi. Bote handia egin dio Bipareta. Kanpora txapa jodu. Messi zian bat antu da. Messi zian bat. Bintzat esate bat guztua juteko txea. Nekolek Gordone baino pelotak askot gehiago jodu, 85 eta 71 eta begira hemen datua. Arpintzarren artean, Pexua eraman beharko lukeena Gaubeka izanagatik, 79 berak eta 86 Mendizabalek. Hore guztien deke partidua normala ez dialai jogatzen, bo Esteban, bea ez dalai partidu normala jogatzen. Sake bikaina izan da, 9 eta 8 eta tanto bakarra aski dute finalean sartzeko. Bi aukera dituzte. Bakarra aski ezpalitz. Gordonen sakea. Ondo jarritakoa Estebanek eta bederatzina. Oraindik biziri daude. Esteban eta Ekain. Urdinek egiten baldin badute tantoa lukatuko da. Eta bestela berriz, laugarren jokoa jokatu beharko lukete. Mendizabal. Sake zaila ere mandu Nekolek. Bai. Zuzen joan da, horma ikutu gabe, eraman, baina, barruan. Barroa. Nekol. Txarra dekoi. Ondo gain. Eskatu Gordonek. Estebanek eraman. Beste aukera bat Gordonentzat pelota txikitzeko. Bullara intziok. Ondo gain. Goiti bera jodu Nekolek. Eskura orain. Noa. Gaubekak. 10 eta 9. Etzio kaso ikiten. Bai, guen pelota oso argila guan, Ikerrentzako pasatako pelota, beruzak, Zazpiter dian salto iten, bestia bullak atzetikan. Bai, mutil honek ikasi mergoi gori, bestela asko jaiztende bere rendimentua, da bikotian rendimentia gaien bat, atzela ja, eta azkenian txarra dek atzela jara zerretu iteala, arrazoi guztiakin. Bi aukera izan dituzte partida bukatuta uzteko, txartela eskuan hartu eta larun batera arte esateko, baina biak alferri galdu eta lanean segi beharko dute 3. puntua ateratzeko. Eta Armintzarrei, zalantzarik gabe, indarra emango zien, zeta irabazi izanak. Mendizabalek malde honetan jokatzen baldin badu eta Estebane pixka bat laguntzen baldin badio. Bai, guen ikusi du. Ekainek maila honetan jarraitzen badik eta Estebane pixkat laguntze bazio eta mintzat eskerreko liek eta Nekole gauza oso ona, baina gero ikuste du ze regalo iten nahi dan. Bai. Hortxe ikusi dugu nola zerretu den atzelaria aurrelariarekin, arrazoi osoz. Bai, eske gaina behatzinako bat, eta horre tanto oso garrantzitzu gola, ja, zein finala bukatu, eta ja, bukatu, behintzat tantua jarraitzeko. Hasi da laugarrena. Ies egin dio Gordoni, Gorrientzat tantoa bat eta huts. Partio beki uzatitu, burue bueltak ematen hasi eta gero okertu eta
sartu ezin, pelota barroa. Honako izateitu. Mendizabalen sakea. Gordon. Aztertu egin zaio. Eraman ala ere Ikerrek eta gero bipareta ustela Gaubekarena. Egokia zen, jokaldia egiteko. Bai, niko iso pentsatu diate. Eharra epa bipa eta otatzeko. Eta normalean ondo egin ditu Gaubekak, baina hau ez. Bana. Luze. Barruan. Ez. Tanto. Alde handia dago, falta izatetik tanto izatera. Bai. Berak egin dik, uste date luze jongo zala eta gio jetxinek asko pelota. Eta efektuarekin bote handia hartu. Karo, oidek. Asko jeste badek, gio asko jotzen dek. Bigarren tanto asakez, Iker Gordonek 2-1. Lote eskasa. Neiko indik. Goiti bera, orain suertea berai, izan dute. Hori egin nahiko zuen agian, baina naztu ondo jo. Eta nahi baino hobeto atera zaio. Bigarren bote egin baino lehen iritsita, baina oso behartuta. Gordon. Nekol. Luze. Aztertu egin zaio gainera gero. Paetaldea juntzako eta 3-2. Salda. Nekolen armarik onena. Eskrinka da indartsua. Hiru eta bi. Haueka. Nekol. Etzen pelota ona usteko. Bai, nola da sartu txakan esteban egorre. Abiadura ikaragarrien jotako pilotaka da izan da. Bederatzigarren kuadroan ezkerra sartu du. Baina alferrikako ahalegina izan da Sopel Ostarrarena. 4-2. Mendizabal. Garra. Ezkerraz ondo atera du. Mendizabal. Nekol. Baztertutakoa. Hori ezin izan du Estebanek. Oso serio eta oso ondo hirugarren set honetan Nekol. Bai. Bi minuetan ikusi du, set partido bean, set batetik beste aldaketa hondiak. Eta Mendizabal bera ere oso ondo ikusten nahi nauk. Bai, maila honien nahi dek. Lehendabiziko txabelketa hola profesionalakin da maila... Maila hori matia oso ondo zio. Erki, Gordon. Ondo ekain. Esan berdio Esteban ondo nengo bauan, partidotan aldatuite ala. Bai. Haueka. Orain bai utzi diola eskatuta. Garra, Iker. Ondo ekain. Atzera berriro Nekolek. Ondo. Ipareta ona. Oso ona. Orain bai ari direla bikote osatuz. Lanak ondo banatuz. Eta oso serio jokatuz. Sei eta bi. Arriskoa ikusi dutenean, Mikel. Orduan espabilatu ditu. Aro. Aurrelaria bat ipat, Bai. Iker partido oso ona indik, aziratik bugara arte. Zarapa gainean, zazpigarrena, 7 eta 2.
Hiru tanto behar dituzte txartelak eskuratzeko. Gordonen sakea. Mendizabal. Gordon. Gaubekaren bi pareta. Hila labiz izan dugu, Alduena egiten ari da. Aurreko asteburuan atseden hartu zuen. Baina honek gaur ikusiek atzeden gehiago berdikela. Baina gero final horreko haituk, zaiatu inberko haiz, hori normala, Mendizabal. Gora. Espaldi zegoen, utxik egin gabe Iker Gordon. Horentxe bota du goiko koltsoira pilota. 3 ordu laurden. Lehendabiziko final aurrekoa jokatzen hasi direnetik. Honen ondoren Darden eta Ibargarai arituko dira Fusto eta Arroitaren aurka. Mendizabalen sakea. Kanpora. Bai, efektu hartu dik eta... Tanto baten faltan, lehen ere alaxe egon dira. Baina aurkariek bi tanto egin dizkiete. Eta jokoa beraiek eraman, orain ez diete horrelakorik egiten utziko. Beste margena askoz handiagoa baita. Gordonen sakea, Estebanen bipareta, Zirte Dozart. 4-9. Aurreko bipareta bi eskuekin egindakoa ez da ona izan, hau bai. Ez dago partida asko luzatzeko. Ez. Ondo aterazkaro aurrera eta bestela ba etxera. Mendizabal. Oso partido txukuna egin du. Ba, lehendabiziko zetan ibili pixkat horre kosteintzakola partiduan sartzia, baina gero partidu oso txukuna indik. Defentzan eskerrez ikusi juri oso ondo, eskubize ondo, errebote iruzpalag oso zailak edaman dizkik, eta bai ezin de gehiago eskau mutila. Bea gaur eutzteko zitxon. Pena izan dudek Esteban, ez tekela on bere sasoirik honenean, eskumuturro ikusten dek ez tola ondo. Nekol hortxe bukatu da partida, 10-5 irabazi dute hirugarrena Nekolek eta Gordonek eta datorren larun batean. Mikel, finalean izango dituk. Bai, ala dek, mesita gaur neiko errazira hasi die. Esteban ez teke hone eskumuturrorekin bate ondo, da bueno, hirugarren gozeta galdu die, baina ja laugarren guan ikusi dek erreztasunak irazi diela. Berehala hitz egingo dugu Iker Gordonekin, bigarren partida jokatuko duten pilotariak atera dira bien bitartean. Bueno, Iker, eskebatu nasio, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, irabazi duzuen, Esteban ez dut uste oso ondo zegoenik, baina zuek zuena egin duzu. Ba, jela da, ez da. Gure jokoa egin dugu, gaur oso ondo jokatu dugu, elkarrekin oso ondo konpondu gara, eta ondo konpontzen garenean, gauzak oso ondo teretzen dira, eta biak asko disfrutatzen dugu kantxa barruan. Bueno, beti etzaretean ondo konpondu, adibidez, hirugarren seteko azken tantorretan aserretu egintara. Bueno, nik oiukatzen dut, baina berantzuteko, ez da. Azkenan partiduko gauzak dira, kantxa barruan zaude, urduritasunak, eta, bueno, azkenean bera badaki garras egiten dio dela, baina eskatzen dio dalako, bronka botatzen dio dalako. Hala ere, laugarren seta ikusita, pentsatzen dugu hirugarrenean pixka bat lasaitu, relajatu intzaretela. Ez, nik kantxan disfrutatzen nagoen eta partidua amaitu nahi nuen. Azkenean partidu hauetan set bat egiten dizute eta atxetik datorrena azkenean batzutan bueltak egoten dira eta etxera sekulako mala letxarekin zoaz, ez da. Hemen Zabaletik oso konfiantza handiarekin ikusten zaitugu, pelotaka dauna jo. Bai, momentuz txapelketa oso gustora jokatu du, dana, nik bentsat, eta adibidez Mungiakoa eta azkenengo finala hemen Liga Kutxabankekoak oso sentsazio txarrak izan dituen, eta azkenean psikologikoki bai,
txartu negoen, eta txapelketa oso ondo torri zait, konfiantza berriro hartzeko, eta ia finalan horrela jarraitzen dugu. Ekainek ondo jokatu du? Ekaini bai, sekulako maila dauka, aficionatu mailan bai, jende asko dago, sekulako maila daukala, eta gurekin jokatzeko prest daudenak, ezta? Eta txapelketa oso polita da, ikusteko zelako maila duten aficionatu mailakoak, eta gurekin jokatzeko kapazak direla. Zagit, testuko zaren edo partido oso ikusi nahi duzun aurkaria zeintzu izango diren jakiteko? Ez partida ikusiko dut, ezta? Azkenean ez dakigu zelan etorriko den Pablo, bere lesioetatik, eta Aiber Garai eta Dardene sekulako txapeleketa egin dute, eta nik uste dute partidu oso orekatua izango dela. Zorionak. Mila esker. Iker Gordonen hitzak izan dira, bigarren partiduko pelotariak berotzen, berehala ikusiko dugu, beraien arteko partidua aurrez ordea, estadistikei gainbegiratu bat emango diegu. Bost tanto egin ditu Esteban Gaubekak eta Maika pilota galdu, ez dira ohikoak zenbaki horiek, Mendizabalek egindakoak 6, galdutakoak 7. Nekolek 15 egin ditu eta 8 pilota galdu. Gordonek egindakoak 6 eta galdutakoak 4. 110 pilotaka da. 117 Nekolek, 113 Mendizabalek, 86 Gordonek eta 84 Gaubekak. 47 minutu eta 15 segundo iraundu lehendabiziko final aurrekoak. Berehala ikusiko dugu, bigarrena. Hortxe dituzue, bigarren final aurrekoan parte hartuko duten pilotariak. Gorriz, Justin Darden, eta Xavier Ibargarai, eta urdinez Pablo Hernán Fusto eta Igor Arroita. Berriak dira profesionalen artean aurrelari gorria eta atzelari urdina. Eta euren baitan egon liteke gaurko errendimendua. Darden ondo jokatzen aritu da, zenbaki honenak lortu dituzten pilotariak hauetxek dira, 27 urte ditu, bordelekoa da, 1,81 zentimetro eta 76 zentimetro. Xavier Ibargarai, gaur egungo buruz buruko txapelduna, 33 urteko erratzuarra da, 1,79 eta 89 kilo. Aski ezaguna da aurrelari urdina, Pablo Hernán Fusto, Buenos Airesen jaio Argentinan, 39 urte, 1,88 zentimetro eta 85 kilo. Eta atzelaria Igor Arroita, 28 urte, 1,78 zentimetro. Eta lehendabiziko txapelketa du profesionalen artean. Hasi da neurketa. Eta bi zalantza batetik Fustok bizkarralde hori nola ote duen, azken bi asteetan atseden hartu ondoren, eta bestea zer nolako maila emango ote duen Arroitak, Mikel. Bai hori, ez da hori galdera garrantzitsuenago jeitu, Fusto bea nola don, guaingoz ikusi du ondo, pelotaka da irupalau joixik eta ondo, partidu aurre joan bezala nola erantzuten bizkarrordeak, eta ez dira, bueno, bi afizionauak ze maila ematen duten, ez da? Gora, Ibargaraik lehendabiziko tantoa gorrientzat, eta Fusto ez dakigu nola egongo de, baina gogotsu atela dela behintzat, bai. Bai, hasi behintzat ondo zeidek, eta ez seinale txarra behintzat. Beroketa ariketak egiten ere, konfiantzaz ikusi dugu, pilota jotzen, eta Darden biparetak egiten eta probatzen ere bai, ondo gainera. Ikusiko dugu, gero, partidak hori egiten uzten dion. Garaipena lortzen duen bikoteak, badaki, Nekol eta Gordonen kontra jokatuko duela finala datorren asteburuan. Arroita. Darden. Hotela estarrean pala jarri eta eraman Fustok. Eskura, ondo. Gora.
Pelota bana bota dute gora, lehen da bizikoa Ibar Garaik, bigarrena bere aurrelariak. 2 eta huts, urdin. Aurreneko 3 partidak irabazi egin zituzten Fustok eta Arroitak. Eta ia horrekin sailkapena lortu zuten. Gero neurketa bat Ibarguren jokatu zuen Arroitarekin galdu egin zuten. Eta azken jardunaldia ez zuten jokatu beharrik izan. 3 eta huts, 3 opari egin dituzte gorriek eta aurretik dira urdinak. Aurrean zain, Gustin, Darden. Aukera ona izan da Arroitarentzat. Txapelketa hau jokatzeko Impala enpresak eman diona. Eta momentuz, ondo ari da erantzuten. Sakea falta. Egindako tantorik ez du orain arte. Dana Kutsak. Justo. Darden. Ibar Garai. Idurritzen saiatu da Justo. Darden. Ondo, Pablo. Fresko, guztia golpe duintzat, pelota. Fresko. Igual hor gerrilla jaiztak guan antzematzak goizka bildurra. Xavier behar golpia egin ikusteit, eta bueno, azkenean behaile bilakan, berkoile partidu ontako pixua, eta bueno, hasi baten bilak ondo ikusteituk. Ibar Garai. Azkarra sartu du Justok. Darden. Egarra, Xavier. Ondo. Darden. Justo. Campo, ez. Azkarra sartu egin da. Ondo indikor. Frantziarra jo. Justok. Jokaldi egin nahi zuela iruditu zait. Bai, bain nik ala antzeman ziot. Bipa eta botatzen jundala. Bai, hor gorputza makurtu dik eta bipa eta botatzeko gestu egin dik bai. 4 eta 3. Errestoan utsegindakoa. Berrogeita 11 pilotaka da jo dituzte. Onak eta kaskarrak tartekatuta, baina egindako tantorik oraindik ez dute. 4 tanto jarraian orain. Gorriak eta Epa. hori gutxitan ikusi dugu. Bai, galdetzen nahi ez dula. Azkenean zuzendu egin dute. Bai, ez dula raia pasa. Esaten di Xabierrek, tarrazo jokikoik, ez da? Baina botiare indik. Aro? Azkenean Boti indik, ez da? Da behin boti eman da pelota aztin din, berdek? nik uste baietz. Gauza eztek raia pasa edo ez, no? Behin boti hain da, ja jokuan ziotantu da. Ez egia nik, nola dana arautegi jata dana, baina nik esango nian, behin boti hain da, ezin dekela pelota hartu. Noski ez. Gauza eztek palakin eman edo ez. Hain xelebre izan da. Bestelakoa ikusi ditugu, bote egin eta gero azkenean palakin joez. Baina hor atzean, bertan gelitzea pelota eta baina nik ere esatekotan, esango nuke falta dela. Baina behin boti egin ezkio ja nik uste jate ja tantua martxan hasita dola. nik ala esango nuke. Eta gauz eztek, amarreko raia pasa edo ez? Hortxe ikusten ari zarete. Bai, etziok, eman pelota eman, claro. Oidek, sakea junda palakin eman da kaleitia bezala, hoi falta dek, ez da? Nik ala esango nuke. Luis Prieto eta Irene Ortiz dira epaileak eta hasieran tanto aurkaria eman diete, baina gero zuzendu eta egile esan danak hausabalka, fusto behar egatu dek, inorke kontraiteko ere, gero, azkenian danako oso arraro, danantzako oso arraro izan dek, eta bueno, kejaiteko ere pixkat
seguru, onbera ez da danak inorek ez txekin. 5-4, sakez egin du azkena Arroitak, hau ere ez da txarra. Ondo atera du goitik. Ederki, Darden. Ondo. Egarra, Xavier. Ondo. Defentzan. Egarra, Fusto. Bukareta, kanpora joango da. Bai. Botaka da bikainak izan ditugu. Bai. Polita egon ditu. Eta Arroita behar egeo Fustontzako bikoti ezkerra izatiare oso ondo etortzen deke. Sakiakin pixka minite bazio, geho beak aldeko pelota hartzeik asko. Lehen da biziko jokoa ondo jokatzeak mesede egingo dio Arroitari. Eta oraingoz oso txukun ari da. Ondo, sake haure oso ondo. Erki gurutzatutakoa. Ondo, Xavier. Darden. Aztertu egin zaio. 7-4. Bai, justo ondo ikusteite, Agor irazteko guakin etorri dek. Oen hiru aire sartu dek, ez di bate utzi hor. Alderik handiena markagailuan hause. 7-4. Igor Arroita Bilbotarra. Luze, barruan. Bai. Eraman Xavier, baina bai. kanpoan. Ondo aide, Arroita sakian, oso ondo aide. Frontisean jartzea lortu du Erratzuarrak, baina botea kanpoan egin. 8-4. Hau ere kendu dio Dardeni. Justo. Ibargarai. Darden entzat aukera. Zetxarra. Bai. Intentzioz, gurutzatuta, aztertuta. 5-8. Eta utzeko partziala egin berri diete urdinek horriei. Sakea Ibargaraik berreskuratu du. Arroita. Ibargarai. Botela ester sartu nahi izan du Justok. Ez du asmatu. 6-8. Bila joteko pelota igual egokiagoa zen. Usteko ere guantxarra, atzera jentzat. Eskubira xamarrean zuen eta agian atzelaria ezkerra izaki etzela preste gongo edo pentsatu izango zuen. Eskubizari da. Bai. Goitik. 9-6. Ondo ikustegia Fusto, oso ondo ikustegia. Lehen da biziko seta irabaztetik Gertu Urdinak. Arroitaren azkeneko sakea izango da lehen da biziko set honetan. Ibargarai, Justo, Xavier, Darden. Justo barrutik. 10-6 bukatu da.
lehen da biziko jokoa, urdinentzat, lehen da biziko zalantza gutxienez, Mikel, argitu diago. Bai, bai. Justo ondo dagoela oraingoz behin. Ondo ez, oso ondo esango nianik. Bai, makine aldiz ikusi sasoiko onda pelota paletik ezain ondo ertetzen, Bai, bai, bai. Ikusite, esker eskubi gaina bi eskuakin pelota askarratatzeko paletikan. Eta primeran zio, da, gero basek, ondo honian. Launtza pixkanik badik, eosein bikote potente irabazteko. Beste zalantzara bat ere bagenuen, Arroitak nola erantzungo dute zuen, oraingoz oso ondo. Darden ez da askorik jokoan sartu. Baina, Igor Arroitak bai, ondo lagundu diola, sakearekin, pelotari norabide egokia emanez, eta bestela, atzelaria babesten ere, lan polita egin du bilbotarrak. Bai, arke, saketik hasita ja, dominatzen azteituk eta hor minasko ingo ziok eskerrakin. Lehen da biziko txartela banatuta dago, datorren asteburuan Nekol eta Gordon izango dira Bizkaia Openeko finalean. Eta bigarrena eskuratzeko lehen da biziko urratsa Fustok eta Arroitak egin dute. Ez da luzea izan lehen da biziko jokoa, baina behar duen atsedena hartzen ari da Fusto kantxatik kanpora, naiz eta barruan beste hiru pilotariak zai dituen. Orantxe sartu da kantxan Pablo Hernán Fusto, pelota berriarekin ekingo diote urrengoari. Dardenek eta Ibar Garaik aukeratutako pilota da. Bi bikote hauek joan den astean jokatu behar zuten, baina azkenean partida hori jokatu gabe gelditu zen. Hain zuzen ere, Fustok etzuelako parte hartzerik izan. Beraz, lehen da biziko aldiz, ari dira bikote hauek elkarren kontra jokatzen. Hasi da bigarren seta. Ibar Garairen sakearekin, Fusto, Darden, Arroita. Txokoti txokora oso luze, oso ondo Fusto. Arroita Erne. Altura gehiagi eman dio eta goiko txapa jodu pilotak. Ondo josiok, barruan sartu ezkeo paetaldea zitzen pelotaka da hori. Gorputza eta oso ondo jarri gor. Justenek ez tegela jotzalia, baina eskerra izatekoan mina iten dik eta pelota efektu askokin muitzen dik eta eskatu Ibar Garaik. Kanpora, bai. Bileta huts. Lehen da biziko setean 3 eta huts. Aurreratu dira Fusto eta Arroita. Bigarrenean, lehen da biziko pitantoak gorrientzat. Dardenek zer egiten dion pilota horri. Ezkerrez Fusto ondo. Javier. Fusto. Argentinarra. Darden. Oso atzean Fusto, zaziterdian. Ondo, Xavier, lanketa nola otazioken hor. Neiko indigonek, Bueltan. Barruan. Bai, ondo. Ondo, mutila pelota jadek este jotzalia. Baina, bi bezuak ondo erabiltzen dizkik, azkarrare badek. Bueno, pixkate
golpia falta egila bai, baina pelota ja guzten dedekela. Hiru eta huts. Justo. Utzitakoa. Bai, horta jundek, Bai. Bat eta hiru. Lehen da biziko tantoa orain egin dute urdinek. Bigarren jokoan. Arroita. Gara, dekoi. Gora. Oso gora. Lau eta bat. Justo. Garden. Aukera orain izango du Bordelekoak. Ez dio ezer askorik egin. Justo. Azken momentuan utziteko pilota hori. Ez. Xak eitxo eidek sartzen fusto, Guzti date behantzak ore, hobeto pixada arroita jokoan sartu araztia. Zela ostu ingoek eta okorrik zangoek. Pikotian zarezateit, Asko edir sartzen eta orduan pelota oso gutxi edo jotzen. Arroita. Eta hori luzeako ez dekona. Ostu ingoek eta. Zotela Ester sartu da fusto. Ondo Xavier. Arroita. Ondo Xavier goitik. Eraman Arroitak. Ondo. Ibargarai. Justo. Ondo, Barden. Hortxe du, jokaldia egiteko egokia. Egarra, oire. 6 eta bat. Bai, nauzitzen dituke, gorriak, Ziero aldatu de partidua. Lehen da biziko setean 6 tanto eginda bukatu dute. Dardenek eta Ibargaraik eta lehen da bizikoan adina egin dituzte. Bigarrenean 6 eta bat aurretik baitira. Justo. Motz gelitu zaio. 7 eta bat. Sailkapenean lehen da biziko postuan bukatu dute. Dardenek eta Ibargaraik 14 joko egin dituzte. Eta 6 baino ez dizkiete egin. Justok eta Arroitak elkarrekin jokatu dituzten 3 partidak irabazi egin dituzte. Argentinarrak 3 partida bakarrik jokatu ditu lehen da biziko fasean. Ibargarai. Egarra, pelotaka da. Oso ona. Orain gotokitei beste bat. Ui. Bai, aurrera egin beharrean. Bai. Aireko pelota, zin, dudik gabe. Zeia nola juntan atzea gabeare. Zortzi eta bat. Ibargarai den sakea. Arroita. Paetetik eta Dardeneko zondo atatezki pelotak hor, Barruan, izango da, sartu, Ibargarai. Eraman Dardenek, nahi duen egiteko pilota. Justok. Ibargarai. Erra doanez. 2 eta 8. Efektua barruraka
Ormal aldera eman dio. Bigarren jokoan urdinentzat. Arroita. Garra, goire. Justok, indar gutxirekin egin du. Nola. Bai. Bederatzi eta bi. Oso arraroa izan da. O pelota puskauta dola, zeo zeidek. Ibargaraik ere begiratu egin dio pilotari. Eta dena garrituta. Bai. Argentinarraren jarrerarekin. Azken tantoaren bila doaz, bigarren set honetan gorriak. Atzera Pustok. Hiru eta bederatzi. Bai, guztia pelota puskauta hola hangoek eta, bueno... Xavier irabazen badimago ez zian, nahi aldatuko hori bakuitzak hemen hor xorra jogatu berdek. Puskauta baino hi ondo badimaiz. Epailek esan berdik. Arroita... Izeo hadik ez aldatuko. Logika osoz. Eta orain ere zalantza da, oraintxe tanto bakarra jokatu eta bukatuko balitz eta beste pelota bat atera beharko lukete. Bai. Beraz, tanto bakarra jokatu eta pelota horidek aztartu. Ja. Zeta bukatuko pelota aldean berdek. Baino guz gaitu konturatu, baino emateik enez lentxio pasatako gauza, baina Xabierrek horroz ondo joatu. Behan zeman badek eta isildu badek, horrei bakoitza bere interesak. Behiratu berrixik. Eta suertez egindakoa. 10-3 bukatu da bigarrena. Oso ezberdinak izan dituk Mikel lehendabizikoa eta bigarrena. Bai. Ikusi, aurrenguan fusto oso ondo ikusi, Arroita beare bai. Eta bigarrenguan Xavier oso ondo Darden beare bai. Eta fusto esan dio, hasieran gehitxo sartzen ikusi diat, eta Arroita pixka partiotik kanpolagadik. Eta hori iztekona. Ikusi, berroa irugarengoan ze pasatzean. 203 pilotaka da jo dituzte, lehen da biziko bi set hauetan, bataz beste unda bat, erdi. Eta ikusiko dugu, laugarren setak edo boskarrenak erabakitzen duen finala jokatuko duten bi pilotariak aukeratzeko orduan. Lau pilotariak barruan sartu dira. Berehala izango ditugu. Kantxan berotzen ari zela Xavier Ibargarairi intendenteak Josu Urkijok esan dio pelota hori puskadu eta zeok, Mikel, baina... Ez galdau. Horrengoz benipein. Beakin ere joatzen. Pelotak da bikainak jo ditu. Eta konfiantza zari da. Bai. Biopalare ondo hartetze badek eta bai, askotan soinua arraro xamarrare gertatzen dek, baina pelota ondo ateatze badek eta nik enia aldatuko, hausiko dek. Baina garrantzitsua de pelota ondo ateatzia, palatik. Eta listo. Zata batzutan eskasa iteula, bueno, ikusten dejo batzekoan ez tola, arazoik. Behitu, etzek dira, guen, zehose komentatzen ikusi diat, etzek diat, tanto bajoatu iu olako zehose eta etzek diat, pailiak ezun beriro otarrea sartu. Justo buruarekin ez esaten ari da. Justo beti izan dek, beste batzuk, Esteban adibidez beti atzela jai uste ziok eta arrimatu ez egiten otarrea, baina justo beti izan dure gotarra onduan, da behaiz askoz pelota erabakitzen da, exigenti izan dure beti.
Eta bizi ematen duenek. Baina guztiara, arroita ikusita pixkate pelota bizitza marra eta moitzeko erresa berdie. Gero sakatzakoan pixka miniteko. Gorrilla galderantziz, Xabierre pixkat pelota indartzua berdik miniteko. Hirugarren seta martxan da. Erantzun eman dio Dardenek Arroitaren sakeari. Ibargarai. Azkar da biltu eta Darden. Bi esku oso nahizik, Ezkerra ere oso ondo dominatzeik. Bat eta bi, tanto azkarra izan da. Pelota bizi ibili dute. Bizkaia pilotalekuan gaude. Lehen da biziko seta, bigarren final aurreko honetan Justok eta Arraitak irabazi dute, baina bigarrena Dardenek eta Ibargaraik eta hirugarrena Hasiberria da. Finalean Nekol eta Gordon izango dira gaurko lehen da biziko txartela bere gintzat izan baita, eta hemen irabazten duen bikatzea izango dute aurrez aurre datorren larun batean. Oso azkar atera da azkar hor maikutu ondoren, 2-0. Gara mantzio gole Xabierrei da azkar etorri egoneaka. Ibargarairen txakea. Justo. Galanta eman dio. Ibargaraik. Darden. Uts orain Justok. 3 eta huts. Bigorren gauzetan antza dikonek ematik ez. Erdiko sakea Xabierrena, erantzun eskasa 4 eta huts. Darden eta Ibargaraik lehen da biziko partida hementxe bertan jokatu zuten joan den hilaren 12an. Nekol eta Gordonen aurka 3 eta huts irabazi zuten. Darden. Justo. Ezkerrez Argentinarra. Dardenek atzera. Arroita. Ondo. Huts, Justok. Justo, bai. Zetxin, desiera, horrengo zeta inonda joatuta gero. Dutzegit askoa idekiten, Baina pelota errezak, aurrengo ere bai, eta aure bai, eta... Dardenek eta Ibargaraik partida bat. Joan den hilaren 19an galdu zuten Garate eta Ibai Perezen aurka. Baina kanpoan gelditu dira. Garate eta Ibai. Darden, Justo. Gora, Xabierrek. Hankageldian jodu eta lehen da biziko tantoa oraintxe urdinentzat 1 eta 5. Justoren erreakzioaren zain daude urdinen alde daudenak. Lehen da biziko seta oso egin du Pablo Hernanek. Baina geroztik erritmoa hartu ezinik dabil eta errazak utxe eginez gainera. Esan behar Gorrillak Xabier asko maten egala eta Dardenek ez pelota galdu. Airea bi eskuak ino ondo zebilek. Defentzan Gorrillak maila ioie. 6 eta 1.
Ederra sakea. Bai. Iritsiko da. Bai. Ardenek atzera. Arroita. Ibargarai. Ekiz kanpo dago justo. Ona! Pelota zaila. Oso pelota zaila, eramandik, Arroitak. Oso zaila. Paetetik ertetzen, botela azterrian. Eta geho, Dardenek hautze egite galanta. Jokoz kanpo zeuden bere aurkariak eta markatzea nahikoa zuen, baina abiadura eta dena eman nahi izan dio biparetari. Bi eta 6. Arroita. Erantzuna, Xabierrek, Justo, efektu handierekin. Eskubiz orain. Darden. Justo. Berriz ere Argentinarra. Dardenek gainean. Zazpi eta 2. Nola edo la pelota hori eramatera joan eta berta izan du. Osta txapago jen. Ibargaren sakea. Darden jokoan berriro. Ez dio denborarik eman bere tokira joateko Arroitari. Eskarpetoa da. Bai. Naite irikik oso ondo batxekin fusto paeta alden zitxola preso eta oso ondo bilatuik hor eskerpata ikutuik eta zabalaldea irikitzia pelota. Ibargarai. Xabier ere galantak ematen ari da. Bai. Ezker eskubi. Asko aide joatzen. Bederatzi eta 2. Gaidek agintzen, da gero Dardenek oso lan hona iten, aide gor airea fuston pare da aire hiladanak barra sartzaizkik. Ezker eskubi oso ondo aidek, eta gara, Xabier aidek diferentzia markatzen. Gora. Bigarren setaren oso antzekoa izan da hirugarrena. 10 eta 3 amaitu da bigarrena. 10 eta 2 Mikel hirugarrena. Bai. Eta oso antzeko izan deken bezala, hirugarren setare nagusitutuk erraz gorriak. Kantxan bertan gelditu dira Darden eta Ibargarai eta hortxe ikusiko duzue biak izketan nora ari diren. Azken urratsa falta zaie eta hori emateko berdin segitzea komeni zaiela esango zion Ibargaraik Dardeni. Lehengo pelota aukeratzen denbora dezente egin dute, baina ez die ondori honik ekarri eta orain Ibargarai gertutik begira eta urdinak hautatu nahian. Jokoan datorren asteburuan Bizkaiako irekiaren finala jokatzeko aukera. Nekol eta Gordon armailetan dira aurkariak nortzu izango dituzten jakin zain. Eta beste set bat egitea nahikoa dute Dardenek eta Ibargaraik helburua lortzeko. Bi aukera izango dituzte horretarako. Baina lehen da biziko hautsigin ezkero arrisku galanta izango la. Bina berdinduta iristen baldin badira boskarrenera. 36 minutu. 278 pilotaka da oraingoz. Lehen da biziko final aurrekoa 4 setetan erabaki da. Ikusiko dugu. Zenbat behar diren bigarrena erabakitzeko. Pelota berria.
Ja. Bai. Ja, justo gorak etortzen deken, Arroitak epixka launtze zioken, zeba bestela gorriak nausitzen aditu gerraz. Oso luzea kanpora, hasiera kaskarra, laugarren setari, Igor Arroitak, sakez falta eginda. Eta bere lehengo pelotaren tankerako harin xamarra ematen dik. Bai. Joduen moduan jota pelota astuna baldin bada ez da hainbeste ateratzen. Azterka da bizia justo dena, baina tantoa gorri entzat, 2-huts. Ondo Darden, Bai, oso ondo. Este gola ikusgarria mutila, baina oso efektibua. Pelota asko barroa sartu, aire zehor fuston parentziok, ezker eskubi ondo erantzuten da nahi. Opari gutxi. Arroita, tokia badu Xabierrek, baina erori egin zaio. Bat eta bi. Igorrek aterako du. Kontu zibili beharko du. Boteak aurre eragin dio. Ondo zio. Ea, Fusto. Ondo Xabier, ederki. Agintzen aideek. Hori atzala jan pelota guan, salto iten goitik eta bai, menperatzei gorgoitik baina, gero. Salto iten da pelota emanda zitzatorrela. Tanto gehien Ibar Garaik egin du orain arte 7. Irusak ez. Gero uzea olako atzela afizionak egin da nik pentsatzea pixkate ez baixio pelota ona latzen. Pixka utzin berrizio pelota onak eta bea pixka partidan sartzia. Zenian pelota oso gutxi joizkik. Eta hola zailadek. Partiduan sartuta dotia. 93 pilotaka da. Justok 84. Saiatu da jotzen, baina ondo Xabi. Ibar Garaik konpondu du. Justo. Darden, ederki jarritakoa. Ondo Justo ere. Ibar Garai. Hora egin du pilotak eta harrapatu ahal izan du. Dardenek, Arroita. Isu hartu dio pilotak atzean 4-2. Ez da partida erraza Arroitaren zat. Horain ikuste hobe behar utzi diola Justok. Bera jotzeko modua zuen, baina konfiantza hartzezan edo utzi, ez du ondo erantzun Igor Arroitak. Ibar Garai. Eta gainean moztutakoa. Ezkerrez orain zabalean. Ederki jarri hau ere. Bai, dotore aide. Darden, Justo. Darden. Dana para zartexik, Hora, Arroita partidutik kanpo dagoela segunik. Bai. Oso txukun jokatu du lehen da biziko seta. Baina honik esan honean, Fusto bere erru txikila basek akelare bai, Hor, bigarrengo set hortan, ondek bosi bat anto, ez dikela pelote ikutu. Fusto itxu-itxuan hunde sartzea, eta nik uzea dau oztu indala, eta partiotik ateak, zeba, aurrengo seta oso ondo hazidek. Hor pixkat, hasi berri hau egin da nik uzea hor pixkat kuida ben berrela. Ondo, Darden. Ibar Garai. Hori ez dure mango. 6-2, badoaz berriro Mikel badoaz. Bai. Bai, gero bikote zela oso ondo ikuste xilak horriak,
Xabierek aginduz, baina bestiak bere lan oso ondo betetzeik. Azkarra ikustei oso kolokazio honak ine bai, bi beso honak, oso kompletu da. Justo. Arroita. Darden. Barruan izango da. Txapa. Baina hor zitxon, Erdi eskapada inda, baina oso ondo zitxon hor zabalian jarrita baina. Dudako azela egin dio keinu batez. Ibargara eri baina bada espadare sartu egin dela. 3-6. Fustoren erreakzioaren zain. Pilotazaleak Bilboko frontoian. Justo. Darden. Arroita. Ibargarai. Sartzea joan da. Eta gaizki, justo. Bai, guaine gatxki, Ikusita horrengo zeta ze ondo joatu iken, gero oso arraru egite zaiak ze nola okertu dan mutila. Bigarren setean 3 tanto egin dituzte urdinek. Hirugarrenean 2 eta laugarrenean 7 eta 3 galtzen, laugarrena orain Xabierrek faltaz egindako tantoari esker. Bi egin ditu, biak joko honetan. Arroita. Sakeetan zenbaki berdina dituzte, 3 egindako eta bina galdutako. Justo. Ibargarai. Ondo, Xabi. Garra zekoan bientzat. Ondo, Xabi. 8 eta 4. Nahi gabe zatik, Justorentzat oso azkar joan da. Eta Arroita azkarra izaki. Zortzi eta 4. Bi behar dituzte finalerako atea irikitzeko. Ipareta egiten hasi, bide erdian gelditu zaio. Eta neurketa bukatzeko zorian dugu. Bai. Ez gen iduzte aurrengo zeta ikusita geolako partidu ikusiko nundikan, Eta gorriak oso ondo, aurrengo zetian hotza marrakaziko dituan, baina gero bilak oso ondo gorriak. Justo gora Dardenek. Bai, guantxe, azkenen segitik hau izanek. Bakarra hola indikena. Bost eta 9. Tanto joan behar dute Fustok eta Arroitak. 6garrenaren bila, lehen da bizi. Motz, ez, bitxidek. Ibargarai, Fusto ez ustean arrepatu du iaia sakea falta izango zelakoan. Arautzea nik, bai. Ibargarai. Arroita. Darden. Ederki ikusi duzuloa. Eraman eta jokaldia egin gainera. Darden. Justo ez da iritsi. Arroita. Ibargarai. Goiti datorkio Fustori. Botera Xavier. Ederra. Darden sartu. Arroita. Justo. Jokaldia ona. Bai. Eta 9. Arroitak eutxu dio tanto honi, atzetik. 3-4 diota ondo sartuz. Baina tanto gehiago egin behar dituzte. Bai, guendik alde urduri jartzeko etze bestik. Beste pare bat inberri zile pixkat presionatzeko horri jai.
Igor Arroita. Altura eman da atera du orain, Darden. Justo. Ora. Zazpi eta bederatzi, txalioak armailetan. Koltsoia mateatik, no? Emozioa nahiko dute, bosgarren seta ikusteko. Justin, hau egin behar dutela esaten ari zaio. Xavier, zer da pelota edo pala? Pala. Latze izan, goan zer nahi buelta batia, Bederatzi eta lau, galtzen ari ziren. Zazpi eta bederatzi orain. Garai, ezkarkada bikaina, ez da iritsiko eta bukatu da. Finalean, Darden eta Ibargarai izango dira Nekol eta Gordonen aurka. Bai ala, gehiago izan ditu dudik gabe, horren gozeta urdinak irabazi jarrez, baina bueno, ikusi de gorriak ez diala ondo sartu partidua, eta gero oso nagusi izan ditu partiduan dudik gabe. Bueno, ea zer dion buruz buruko txapeldunak, Xavier, zorionak? Eskerrik asko. Bueno, lehen da biziko setean Fusto nola jokatu duen ikusita, pentsatuko zenuten, zaila zeo gaur hemen txartela? Bai, ez azkenean berak ritmoa markatzen duenean makin zer ez? Beste, dantzan nintzen gaitu eta ez dut ez eriterik, ez? Orduan, bigarren seta uste dut gauz nahiko aldatu ditugula gure aldera partidara emateko, ez? Ezker eskubi oso bizi atera zaizu pelota. Bai, ez, ezkerrakin beldurra neukan, ez? Orain dela 3 aste zizta bat eman zidan pektoralean zaian jokatzen ginen biztartean. Aurreko aste arte oso gaizki ezkerrakin ez zinon pelotaria apenas eman. Erresonantzia tegin diate eta erresonantzia nanatzen dena da oso kontraktura handia dakadela eta tendoia puskatzeko zorian daula, ez? Baina, bueno, fisioterapia asko egin dut, 3 aste matxakatu egin dut eta gaur zen eguna probatzeko eta sortez molesti pixkat, baina min handik egin ez eta soltatu izan diot, ez? Beraz, beldur pixkat ere izango duzu, ez? Bai, ez, azkenian hori esate izute apurtu gurren dagoela eta belurrokin jokatzen zuen, baina, bueno, besterik ez dago, ez, azkenian hauen kontra irabazi nahi badet, bakit pelota eman marri dola eta puskatzen bada puskatuta eta fuera. Sortez ondo dago eta beste aste bat errekuperatzeko. Eta finalan aguanta ezala gutxienez bukatu arte, ez? Bai, ez, espero dut bai, ez gaurko aguantatu badu, finala aguantatuko, ez, fisioterapian segituko dut eta uste dut urrengo astean ja 100% nengoa da. Bueno, itxura kanpotik ematen du, ondo konpontzen zaretela kantxan Darden eta zu. Bai, ez, egia esan, bera ez da golpe askoko pelotaria, baina oso pelotaria da. Ez, berak badaki momentu oro zein bardun eta burua ondo asentatuta daka, ez, nik gauaz esan dizkiot eta ulertu indit eta azkenean horrekin bera badaki nik agindu inbar duela eta utzi behar dizkidan pelotak utzi dizkit, ez, orduan hori oso sinale hona da eta oso kontentu nago berakin jokatzen. Lehen fasean 3 eta 1 irabazi zenieten Nekol eta Gordoni, baina ez dut uste finala hain erraza izango denik. Ez gaina lehenengo partidura oso arraga izan duzan, ez beraiek oso golpe handiko pelotaria biak egun txarra izan zuten eta bakigu guk jotzaiok egun txarrak agunean zirte ozar dela, ez azkenean hori beraiek dena galdu zuten eta ez du zer ikusi izango, ez gure eguneko eguna eman marko dugu txapelketa irabazteko. Ea partida hona ateratzen den. Hala, eskerrik asko. Xavier Ibargarai, buruz buruko txapelduna, Bizkaiko Openaren finala jokatzeko prest dago eta harrituta gelditu baitu Mikel. Zer esan dioten, osteko zorian duela, baina gaur ez zaio antzeman eta gutxienez finala jokatzeko moduan izaten den behar dezala. Bai, ala, ez da, ez ziotek berri honik eman, baina bueno, behago zondo esan dik, zirte dozar, zeingo dik, Estebanen adibidea lehortzeka, Esteban etorri dik eta gaizki ateatzako hau etorri dik, arriskatu dik eta gorputzak eutzin ziok. Eta guain, finalean, bueno, hor beste zebatzekak, beste aukera bat, eta nik usteat gaur rola joatu badik, azte honetan zaitukoik eta hau ondo aldatuko finalea. Tanto gehien Ibargaraik egin ditu 10, galdutakoak 9, Fustok ezoiko datuak neurketa amaieran egindako 4 eta galdutako 8, eta Arroitaren zenbakiak ere ez dira onak izan azkenean, 5 egindako eta 12 galdutako. Pelotakadak ez dira asko izan, 372, lehendabiziko final aurrekoa baino gutxiago, gehien Ibargaraik eta Fustok 107 jo dituzte. 3 ordu laurden pasatxo, 47 minutu eta 45 segundo iraundu bigarren final aurrekoak eta badakizue, datorren larun batean,
finala zeintzu jokatuko duten. Nekolek eta Gordonek Darden eta Ibargarairen aurka. Gaur bezala, neurketa datorren igandean ikusi ahal izango duzu hemen Euskal Telebistaren 4. katean. Gusto baduzue, datorren igandera arte. Agur!